Bai, hori asfaltiko esaldia da, eta eskaldunak hori askotan demostratu indugu, desgraziz egia dela, ez. Langileak era, esanekoak era, elkarrekin bizitzen, zenbait alteretan da badakigu, baina gero, zenbait momentutan, geure etorkizuna libreki eraikitzerakoan, ez gera konpontzen, eta borruka erresekoak era, ez da gero. Libre izatea oso zaila da, eta libre izatea, baina askoz erresagoa baita obeditzea. Eta nik kezka ondita dakat, eta gaztedi erita nik irakasunan da horta zailatu naiz, ez zaitezte esanekoak eta obedientiak izan zazuten hortasuna, pentsatu zazute zeuen kabuz, eta ez zaitezte lideren atzitik joan, entzun dakienari, noski, baina ez pentsa, ez norbetek esaten duelako bestedik gabe egia denik, beti pentsatu horretaz, eta zeuen bidea egin, eta zeuen bidea, zeure bidea baloratzen duzunen, beste batek ere bere bidea izan dezan, baloratu ingo duzu, eta konforme ez zauetenean, elkarrizketan hasi gozabetan. Baina esanekoa denak, beti bestek esandako egiten duenak, horrek fanatismoan erortzeko arrisku handia izaten du, eta guko uxi gainditu behar du, horreatik, gazteri edukatu behar da, libre izatean.